Aktorea, humorista eta klauna da. Zirika Zirkus konpainia sortu zuen eta familia osoarendako antzerki zirku ikuskizunak sortzen ditu. Oreka, akrobaziak eta klaunun teknikak uztartuz. Lanbidearen duintasunaren alde egiten duen Naze Nafarroako Zirku Elkarteko kide da. Gainera zirku eskolak ematen ditu eta Pantxika Lamur pertsonaiarekin barrea eragiten du. Gaur Ainhoa Juanizekin solastatuko gara. Kaixo Ainhoa, zer moduz? Ongitazu? Ainhoa, nor da Pantxika Lamur eta nolakoa da Ainhoa Juaniz? Bueno, nahiko antzekoak dira, ez? Ni beti esaten dut dala nire alter egoa, ez da? Bera, ni ausartzen ez naizena egitera bera ausartzen da. Eta, bueno, nik uste dut nahiko antzekoa garela, baina bera, ni baino ausartagoa da, ez du filtrorik, nik filtro gutxi dut, baina Pantxikak ez du, zero filtro, ez? Ni feminista naiz bera gehiago, ni transgresore izan daiteke bera gehiago. Orduan, oso antzekoa gara, baina bera beti gehiago. Zu aktorea, humorista eta klauna zara, zehazki zertan datza zure lana? Bueno, guk antzerki zirko konpainia bat daukagu, eta bertan zirko teknikak lantzen ditugu, eta gure adierazteko modua, ez? Gure antzerki teknika klauna da, ez? Umorea erabiltzen dugu, umore aldarrikatzaile bat, ez? Beti saiatzen gara aprobetxatzen, jendearen aurrean egongo garela, mezuak eta plazaratzeko, baina hori da, ez? Azkenean antzerki zirkoa, baina gure antzerki teknika klauna da. Eta zuen ikuskizunetan zer lantzen da? Egiten ditugu orekak, ez, pelotoian edo gero egiten dugu, adibidez orain duela ikuskizun batzuk mastila lantzen dugu, dala pole dance bezala, baina forratua dago eta gutxienez Euskal Herrian dagoen eguraldiarekin kalean ezin da pole dance egin, pole dance egin behar da arroparik gabe eta hemen kalean orduan erosi genuen mastila, gero egiten ditugu akrobaziak, egiten ditugu akroporteak, malabareak, eta gero umorearekin egiten duguna da josi ez, zirko teknika horiek umorearekin. Eta horiek guztiak egiteko, lanbideak ariketa fisiko gogorra eskatzen du? Bueno, hemen guri gustatzen zaiguna da lankide bakoitzak egitea gustora egiten duena. Eta bakoitzak ere pixka bat prestatzen du bere burua behar duena egiteko. Baina beti gustatzen zaigu egitea, lankide bakoitzak egitea gustatzen zaiona eta ongi ematen zaiona. Orduan, prestaketa fisikoa azkenean guri gustatzen zaigu gure lana, guri gustatzen zaigu zirkoa egitea. Orduan, entrenatu behar da asko, bai, ensaiatu behar da asko, bai. Batez ere gorputzarekin lan egiten dutena, nik egiten dut, baina ez hainbeste, ez? Baina eske gustatzen zaigu, orduan, gogorra da, baina ez, sarnako gusto no pika esaten den bezala. Balioi dagokionez, lehen feminismoa aipatu duzu, zuen ikuskizunetan euskara eta feminismoa oso presente dago. Zergatik da hain garrantzitsua zuretzat? Begira, guretzat aniztasuna, errespetoa, feminismoa, antirrazismoa, superimportantea da horrelakoa garelako gu, ez? Guri beti esaten digute. Eta ikuskizuna feminista da, ez gu gara feministak. Orduan ezin dugu egin feminista ez den zerbait.
derrigorrez, aterako da feminista gu horrelakoa garelako. Eta iruditzen zaigu aprobetxatu behar dugula, beti umorearen bidez, beti inolako txaparik bota gabe, beti ateratzen dira gauzak, oso freskotasunatik ateratzen dira gauzak, baina aprobetxatu behar dugu, jende bat dugula hor aurrean, baloreetaz hitz egiteko, ez? Inolako txaparik bota gabe. Baina, gure ustez, aprobetxatu behar dugu momentiko hori jendeari balore onak, edo gure ustez onak direnak traspasatzeko, ze badago ez, jende pila bat horren kontra egiten duena, eta gero eta gehiago, eta ezagutzen ari gara gero eta gehiago, ez, YouTubeen agertzen diren matxirulo horiek, eta ari direna doktrina egiten pixka bat justo horren kontrakoa, eta uste dugu, aprobetxatu behar dugula, eta hain behar dugula. Nola aldatu da zirkua? Animaliri gabeko zirkoa da, orain gaur egun, nik uste dut Euskal Herrian debekatua daudela, ez dakit estatu guztian debekatua daude, baina egon beharko lukete, eta hori adibidez aldatu da, eta aldatu dira ere estigma batzuk, eta aldatu dira, orionez, modernizatzen ari da zirkoa, ez toki guztietan, osea, akosatzaileak daude zirko munduan ere bai, eta hoien aurka egingo dugu, eta baldin badaude eta dauden tokitan harrapatuko ditugu. Bai, klaro, badira zirkoa gurearen antzekoa ez den zirkoa direnak, karparekin ibiltzen direnak hemendikara, eta badira ere salaketak. Baina saiatzen ari gara, modernizatzen eta hori, eta duina egiten, izaten. Ainhoa, duintasuna aipatu duzu. Naze, Nafarroako zirku elkartea sortu berri duzue, zer helburuz jaio da? Hori, hain zuzen ere, duintasuna lortzeko, baina baita ere gure artean elkartzeko, zirkoa profesionalki egiten duena edo egiten ez duena, ze gogoratu behar dugu, Iruña herrian toki pila bat dagoela zirkoa egiteko. Eta hor daude pertsona batzuk egiten dutena zirko, ni pilates egiten dudan bezala, ez? Eta hori, oso interesgarria da, eta horiek ere gure elkartean daude, eta ongi etorriak dira, eta orduan hori elkartea balio du gauza askotarako, besteak beste, gure artean elkartzeko, eta behar diren gauzak aldarrikatzeko ekipo moduan, ezta? Modu gutxiesgarrian erabiltzen dute asko pailazo hitza. Zu harro zaude. Oso harro. Zer esango zenieke? Ignorante batzuk direla, pailazo izateko ikasi behar dela, pailazoa izatea ez dela hain erreza, eta edonor ezin dela pailazo izan. Eta nik eskatuko nieke iraina bezala ez erabiltzea, esaten dite politikoi pailazo, ez dakin hori pailazo, futbolariei pailazo, barkatu ez, pailazo izatea ez da hain erreza. Nik uste dut asko zerrezagoa dela futbolista izatea edo politiko izatea, pailazoa baino. Eta pailazo lan aintzat hartzen dela uste duzu? Nik uste dut gero eta gehiago ulertzen dugula benetan zer den pailazoa. Pailazo mota ezberdinak daude. Zirkoko pailazo horiek, ez direla pailazo klasiko hori, mis bendiciones, esan nahi dut maravilla, gero daude ere, klauna ikasten dugun teknika bat da, antzerki teknika bat da, Stanislavski eta Grotowski bezala, teknika bat da, ikasi behar da, eta gure irakasleak esaten zuen bezala, sudurra irabazi behar da. Eta sudurra ez da ematen lehenengo egunetik, eta sudurra irabazten duzunean orduan zara pailazo. Orduan politikoak ezin dira pailazoak esan, ez bada teknika horiek ikasi dituztela. Eta zuk, Ainhoa, zer nahiago duzu, barre egitea edo barrea eragitea? Txika, ni nahiago dut barre egitea. Gustatzen zaite, niri asko gustatzen zait jendea barre egitea eta lortzea. Gainera, gustatzen zait lortzea hori saiatu gabe, ezta? Lortzen duzunean jendea barre egitea zu saiatu gabe, zure klauna erabiltzen, hori da niretzat, igual gustatzen zait gehiago jendea parreitea nirekin eta ez ni parreitea. Hortxe, eske parreitea oso ongi dago ere, Eta Nafarrok umorea gogoko dugu?
Bai, nik esango nuke baietz. Bai, oso publiko ona dago Nafarroan, Osa, egia da tokiak eta badirela tokiak, eta hori danak onartu behar ditugula, badirela izaerak eta izaerak, ez badago jendea, badira herri batzuk energia batekin, eta gero iruditzen zaizu, igual ez aiela inbeste gustatu, eta gero etortzen zizkizu danak esatera zeongi, eta esaten duzu, pues adierazi, ez? Baina, bueno, pues ez dira adieraztekoak, baina gero, esate dizute, zeongi pasatu dugun, pues jazta, ez? Marabila, baina Nafarroan oso publikona dugu, Eta gaia guztiz aldatuz, Irainetan gaude, herrian bizi zara, eta zure auzoko bizitza ere beti aldeztu duzu. Zergatik? Bueno, ni txantreakoa naizelako eta txantreakoa izatea ez da edozein gauza, esan nahi dut. Txantreakoa da, ez horrek badu ez. Ni beti esaten dut txantreakoa naizela. Gero, norbait galdetzen badit, esaten dut Iruñekoa naizela, Naparra naizela eta Euskal Herrikoa, baina lehenengo txantreakoa. Baina Holandan bizi nintzenean esaten nien txantreakoa nintzela. Pues bai, azkenean, oso arronago nire auzoarekin, begira orain 75. urteurrena egingo da, eta begira zenbat gauza egiten ari diren, oso auzoa izan da beti, eta gainera Zirika Zirkusek asko zor dio txantreari. Zegu Madrildik ailegatu ginenean, egia da ailegatu ginela estrenatzera besterik ez, eta gero hasi zirela boloak ateratzen, baina txantreak ireki zituen bere ateak, eta gu egon ginen hor, besotan bezala, bai. Eta txantrean, Irainetan, Madrilen, leku guztietan euskara, zure ikuskizunetan ere. Zergatik da hain garrantzitsua gure hizkuntza? Pues gure hizkuntza delako. Osea, nahi dut, eta badira pertsona batzuk saiatzen ari diren gure hizkuntza desagertarazten, orduan guk egin behar dugu indar gehiago. Zer nahi dut? Baldin badago jendea gure hizkuntzaren aurka dagoena, orduan guk indar gehiago egin beharko dugu gure hizkuntzaren alde. Hain zuzen ere, zure bikotekide artistikoa madrildarra da. Nahi duenak euskara ikas dezake? Begira, hor dugu adibidea, Berari gustatzen zaio Baiekasekoa esatea, Madrilgoa ez zaio gustatzen. Baiekasekoa, orduan. Baiekasekoa, bira, etorri zen, lehenengo urtean jarri zen euskaltegian, lehenengoan esango nuke. Eta, lan egiten du euskaraz, oraindik ere falta zaio, esan nahi dut, oraindik ere ikasi aldu gehiago, baina kapaza da euskaraz lan egiteko eta gainera ongi. Orduan, zorionak eta txalo bero bat politik. Mila esker txalo bat zuri ere, Aino, mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuri.